dakot muga bat, nire osasuna. Hori muga itzen da, eta da, hemen ere. Baina, bestelan, jentia zehotenaz, ibiltzen da, pasibu gotenaz da, handra gintopetenaz da, handra guztiek inotezenaz, leku guzti eta hori egin. Eta hor, neko ondo izoten dut. Baina gero, niri mugatzen duztana da osasun. Eta ospitxalera gota, zumarrara gota, bestera gota, eta gauzak ez dira zain errezaz. Nire nien 2 ordu, nire guardio. 2 ordu zedurara. Eta hori nintzen etxera, eta txeko lana. Lantzi ez, eta gizer, gero, arratzaldu guztixa, kristo niñakin horien. Niñok ordutegia dako tanguak, zazpitxarrizetan gaitenaz. Eta baita esaten da, orain idoia joango da, bueno, hausitzen. Prozeso normal bada, duelo esaten dela, pasatzea. Eta espero du denpora askoan pasatzea, eta ez hastea. Handik barruan nago, barruko egin goratzen naiz, batzutan ematen du topikoak direla, baina da, una verdad, como un camión. Eta esateak ideari banoa, nahi da gogorrenetariko da gintzaitzaidan gauza. Baina gero pixkaia politikoago edo esateagatik gu beti esan dugu, euskal preso politikoek ez dute inongo reinserziorik behar. Politikoki insertatuta geunden kartzelaratu baino lehen, insertatuta geunden kartzela barruan eta insertatuta gaude kaleateatzen garenean. Beste gauza bada reinserzio soziala, entre comillas. Beraiek nahastu egiten duten nahi eta bi konzeptuak, ez? Eta reinserzio soziala berriro zure txokoan integratzea o berrintegratzea hori ez dela erreza. Gero zu etxea zoaz, eta bateatzen zain badosti, ez daukat lanik, ez daukat imaren kasuan gaixo egon naiz, ez naiz fidatzen barruko egoraz, eta beste lasaitasun darazu, baina ez dakizu noa jola, gauza horiek oso importanteak dira. Reinserzio politikori batez, ez dugu behar. Eta beraiek deitzen zioten reinserzio soziala, benetazkoa zen reinserzio politikoa. Hau da, beraien eskemetan sartzea horreri deitzen zioten reinserzio sozial. Eta ez dugu behar. Nei zaiena, egiten ari zaidana, 6 hilabete pasatu ondoren da etxean. Osea, etxe barruan ekilibrea berreskuratzea. Ze, karo, ni 7 urte honaiz kartzelan. 7 urte horietan, nire neskalaguna eta semea bere bizitza egin dute etxetan, eta naiz eta hilabetero egon, da tal, nire semen kasuan adibidez, 12 urtekin utzi nuen, behartu ninduten ustea, eta 19ekin elkartu geha berriro. Eta nik galdu dut, edozein pertsonatan funtseskoena den urte horiek. Eta nik ez dut ezagutzen, ez nuen ezagutzen semea. Ez nuen ezagutzen. 12 urtekin, beti ez gauza bera, kinu bat egiten zuen, eta nik banekien zagertatzen zen, eta normalean zergaitik ere. Orain ez. Eta orduan, berriro akoplatzea hori, etxe barrun, eta da gauza bat, ni neubintzat, inoz ez dut horretan pentsatu barruan iguela. Umetan bezala, harrepaketan jokatzen genduen eta etxea! Eta hor libre ez, orduan horrela neukan nik ere buruan, eta gero konturatzen zea, ostia, ez dela erresa. 7 urte hauetan, ni mutil zaharren ohiturak hartu ditut barruan, nahi dudan moduan eta nahi dudan eran eta momentuan. Karo, bakotxak normal, además, egiten dago. Logikotiak egiten dago, zein dien, beren bizimodua, zu, zeure atxe txaborreputan, zeure bizimodua, eta gero barrido kropa akoplatia. Bai, ez da erreza. Eta sortzen dira hori moskeo, ez dut, kabonez, ni egin arraro batean ez, ez nago, ze kristo eraik kartzelak buskatunak, gazten zea paranoiak, ez berdin, ondokoak. Gaizki egiten ari naiz, ez naiz kapaz hau babesteko, sortzen dira kulpa batzuk, komplejo batzuk, alboratu behar direnak, normala delako, eta prozesu bat duelo esan du, eta bai, duelo moduko bat, pasaten beharrekoa. Baina komeni da, nire ustetan hitz egitea gauza horieta, ez askotan gehala, ostra, oso ondo, eta gero, ez. Enaban sinistu, libre geratu gindela, del momento zero, banek izen, guria zelan izango zen. Eta horreaz ez dala maitzen, eta onduaz ez dala maitzen, eta ez dala maituko. Eta gehit, eurik emon bideutze, pienso, euren
inguruan, eta ze janario horrena, euskaldunak kartzelan sartu. Eta nik horatzen naiz, nik Kriston Moskera garapatzen ditut, zekaro hemen hitz egiten zen, zirkoa ez, egoera kafkianoa, zela hori gezurra zen, zentzu osoa, zeukan estatuek eman zuen pausoa. Todo ez eta. Ni Garzoni ez diot ematen ez da horren aitatasuna ere. Garzonek bakarrik egin zuena zen, Franco garaitik poliziala zen tesis bati, balore juridikoa eman. Tesis poliziala zena, nolabaiteko frogak behar zituena, benetan epaiketa bat eta kartzelara juteko, Franco garaian behartzena, eta erreformako urtean behartzena, oain ez da behar. Oain bakarrik, independentzia eta sozialismoaren aldekoa baldin bat zara. Autodeterminazio eskubidea defenditzen badezu, bakebidean, etakagoa zea. Eta ez dut inungo frogarik behar? Honetan edo beste horretan harrapatu zaitu, bakarrik horrekin nahikoa da pertsona kartzelaratzeko. Nire akusazioak ziren, ni biltzen nintzen, diru eramaten ez dakiz zeini, dokumentio falsuak, terroristen ez dakiz zer, bai, noiz, nola, nun, zeini, zerrez. Ni Suizan, Suizan, ez dakit mundu homez. Bueno, badaki geografia estudiatzen dutolako, baina inoiz nazeon, inguru homez. Horako gauzak, nanoiz. Horrekin barrura. Lortu gendun, parlamentua Baskongadaren sustengoa, gehiengo politikoa, gehiengo sindikala, gehiengo soziala, hori baino gehiago lortzea oso zaila da. Halako elkartasun maila lortuta, ez bagara kapaz frenatzeko estatuaren ofensiba zer behar dugu. Orduan hasi ginen planteatzen salto bat eman behar zela, elkartasunetik elkarlanera. Ados baldin bagaude, Euskal Herritar eta Euskal Herritarren eskubideen defentsa dala zutabea, eskema horretatik elkarlanera pasatu behar dugu. Benetan sinisten dutenen artean bintzen. Eta hori dala bidea, nola frenatzen dugu estatuaren ofensiba? Gure burujabetzea lortzen jutea, pausoz pauso eta inori baimenik eskatu gabe. Eta hori dela benetako eraginkorra, ez epe motzean, baina bai eraginkorra izango dena, ofensibari frenatzeko. Bestea dira rollo partzialak, bestea dira panfletoa sinatua, bai, gehiengoa, baina gu, zazpi, bestea eta dana kartzelara, bata bestearen atzen.